1921 urtarriaren 21, oen dela mende bat pasatxo, Charlie Chaplinen film ospetsuenetako bat estenatu zen New Yorken, The Kid, eta hoi izan zen Chaplinen lehen filma, beha zuzendari gisa. Hori da, 1923an Lola Flores ezaguna jaio zen, gaurko egunez, Jerez de la Fronteran, naiz eta bezari gisa famatuago izan, Espainiako filmetan badaka ibilbidetxo bat, eta nahi genuen hemen aipatu behar bai. 1956an egun hontan Gina Davis jaio zen, estatuatuar aktoria, Thelma Louise, film ikoniko batik ezaututa, eta The Accidental Tourist engatik ere bai, azken honegatik Oscarra irabazizun. Hori da, eta gaurko egunez, hiltzan, 2008an Terry Jones, Monty Python talde mitikoan kidea, eta beha izan zen beste Life of Brianen bizitza, filman zuzendaria. Eta azkenik, segurazki garrantzitsuna, gaurko egunez hasiko deu, UE Zinemako 19. edizio. Bueno, ikustea gaur giro ona da gaula kampusean, jendia motibauta, nabaria, ez? Saltza pixka. Bai, nahi du pentsa bai, ez dakit, hemen nahiko arpe ilusia ikustea, ez dakit oso motibauta zabeten hemenetatik an, ez dakit, alde zuen erantzun, oze? Baina, bueno. Gaurko saioan gu bakarrik ez dugu itzaingo, azkenen gonbidatu aire ahotsa emango jau. Hori da, 3 gonbidatu berezi dazkau, eta behek izena duta daude lan desberdinetan, behaien proiektua dazkae, eta behaien nahi dugu ahotsa eman, orduan hori gure sortzaileak hemen daude, eta ez dakit presa beten, no sé, baina jasartuko gara buruz buru. Bai, ben unibertsitateko ikasle danai, irakasliai, zinemasaliai, edo beste edozein pertsonai, ongi etorri. Eskerrik asko. Nahiko gonbidatu berezi daude, ez dugu ezurrek esango. Orduan, eskatuko genizueke eskerretik eskuinera, banamana alko bazenuen aurkeztu zuen burua, zertan zabiltaten oain, ze proiektu inde zuen, zendan zuen asmua, ibilbidea, pixka bat zuen burua alko bazenuen aurkeztu, hola xe. Bueno, esan duzu moden, ninaz G.R.Maika film laburreko ekoizlea, eta hau sortu zen ikasketa emaitza baten proiektu moduan, eta izin zen film labur bat itea, iazko urtean, 3. mailan. Eta, bueno, klaseko talde batean erabaki izan gure taldekide baten historio personal bat eitea, eta hori da G.R.Maika. 2 umeren historioa gerra osteko testu inguru batean. Bueno, ni Aner naiz, Argorena film laburreko taldekide bat, nire tokatu zai, nire izena errotulu batean jartzen duzu zendaren izela, pero besteak bezala jende asko dago talde hontan, eta gure kortau esplikatzeko nahiago ez juten basate ikustea ezer jakin gabe, zeneko bitxia eta arraroa da. Orduan, juten basate hola ezer jakin gabe hobeto, sorpresa lango ez dute direktamente, kostatu zaigu hori idei hori pantaira eramatea, esan. Gero aparte badakiuzu basabiltzala hor, zure produktoratxoa sortzen ikaskide batekin, ziago izeneko zerbait. Bai, Daniel eta bio gaude pixka gure salsan, gauza desberdinak egiten honen bideoklipekin tola egoten gai, bat artistekin, pixkanaka aurrera eramaten, ilusioz, ea noain juristen garen. Beste izendapen badakazu, ustare, bai, bideoklip zaian... Bai, bi bideoklip orkestu genitun, bat Unai Kantabarnarena, eta beste bat Iker Clavero, Gasteizeko artista batena, hortxe daude, ikusteko. Gustatzen zaizuen, espero baietz. Bueno, eta Jon, zure bai alko bazen egun aurkeztu zure burua? Kaixo, eskerrik asko gonbidapenagatik. Duela urtebete formatuta duki berrien moduloan hasi ginen Dolby Atmos ideia honekin, hasi zen YouTubeko bideo batetik, egia zen. Hasi ginen hitz egiten, hor justo, orain gauz lanean, horatzen dagoen Inigo Fernandez eta biok, prestatu dugula esperientzia hausuek baita frogatzeko, eta hori eta urtebete osoan, eskatu genuen ekintzaitza beka bat, hasi ginen lanean hemen, eta arain montatu dugu, ideienea erekin berri honetan horatzean Dolby Atmos sala bat zuek baita hori frogatzeko, eta hori ilusioz gogoz, iritziak jakiteko zain. Alko bazen pixka bat esplikatu zer dan Dolby Atmosa ez dakinantzat, soinu espazialan kontzeptu hau. Normalean oso bituta gauz estereoen entzutera, hau da bibos gora gaiuetan, L eta R, eskerrat askuma, eta Dolby Atmosak hartzen du beste maila bat non 12 bosgoragailu dauzen, ez bakarrik aurrean, baizik eta atzean, alboetan, eta goikaldean. Eta 12 bosgoragailu horiek nahastuz, lortu ditzakegu olako soinu objektu batzuk
mugitzea espaziotik, eta lortzea esperientzia inbertsio bat. Nik berriz, zuena pasako naiz, da hemen eskerra baituta. Bota. Anerta inoa, zuen proiektu ikusita, gaua eta eguna dia, ez? Azkenen zuen bi proiektuak. Zukin hasiko naiz, Arrigorenan asko spoileo gabe, zuk esan dezunez, hobedoa ikustia, baino esango dugu pertsona bat maite mintzeala objektu izaki batetaz, harri batetaz maite mintzea. Hori, zuk nola definitiko zenuke zure kortuan? Metafora sakon bada, umore absurdoa bilatzezu, pixkat bilak, Zuk ez una pixka bila da. Ideia originala zen Danelen gidoi baten oinarrituta, nun erakusten zen maitasun desberdin hori, ez? Harri jasotzai bat maite mintzen, barkatu. Harri batetaz, punto absurdo horrekin, baita gizarteak tatxatzen diola rarotzat bezala, alien bat bezala, ez? Gero, kuriosidade da dago. Zuzendari gisa, azkenen zure lana da, aktorian emozioak, azkenen aktoriai zuzendari bezala ibiltzia. Orduan, nola transmititze jozu zuk hori aktoriai, bere koprotagonista arriba dania? Nahiko arraro izan zera dizutek zure esango, Eraman genuen, lehenengo genuen, dorekin bezala casting bat egin un harrientzat, jungin hor mendira harri desberdinak bila. Arkitu genuen harri perfectoa, tamaino, diametro perfectoarekin, eta baina genuen aktori esatea, bale, bira, hau da zure harria, hor hartu, eroso sentitu, eta aktorek hasieran, aktori arraro inzitzaien, baina gero ja hartu zuten, eta eria guztuak inten zuten. Inkluso gero esan zekuten gure esker jazela gimnasioa joan behar, zegor gaun zein gora eta benarriakin, eskatu zekuten, bizkarra dakatela eta segit. Eta ezen, zerbait erresa izan, zen, hola azteko zuzentzen, hola esaten aktori bat harri batetaz maite mindu behar dela, egin behar dela maite minduta dagoela bezala, bitxe izan zen. Baina kurioso eta polita baita. Esan dezu bezala erronka kuriosua, ez? Harri bat aurkitzia. Horrekin lotuta, Ainhoa, zuk harri espezial bat etzen aurkitu ber, baino bai aurrekin lan inbertzen nula. Hori bai erronka kuriosua, eta gaina gerra zibilan oinarritutako korto baten. Orduan, zure ustez ekoizle bezala, esango zenuke, harri bat aurkitzia, harri korrektu aurkitzia dala zaiena, edo azkenen ume bat zuzentzia, bere emozioak ondo transmititzia, nola ikustezu? Nik uste harri bat lortzeak, ekola zailtasun puntu bat, bai, entzun dut harri hori espeziala izan zela. Baina egia da, umeak azlan itea gutzako izan zela erronka bat. Batez be, ume nagusia, Julene, torten zan, bai, 20.000 espezies de abejasetik, bere agon zan pelikula horretan, eta esperientzia egiten zaben, baina bere nebak, oianek ez. Orduan, apur bat zaila esan euriri azaldutea zelan antzestu behar zaurien, ze eguna luza egiten zan, eta azkenean ordu asko ziren, eta umeak dire, eta jolastu nahi daurie, ez daurie arreta mantentzen, eta orduen saldu behar jaki zelan egon, zelan antzestu, denbora libre emon, gero Katerinean bebai gure irakasle izan zen olatz bebidek esauskun Katerinean ipiteko gozokiek edo euren gustuak diren janariek entreten dute egoteko. Claro, hor pixka bat azaltzeko zuen laburmetraia da, Gerra Zibilan bi ume protagonista dira, eta Bizitzarrealdean ere bai Anaia Arrebak zian, ez da bi umeek. Orduan, horre bai, kimika bat edukiko zuen, ja, berezkoa edo... alde horretatik askoz beharrezagoa izan zen eurek azlan itea. Zira baten kastina iten hasi ginenan, bilatzen gendun kimika hori sortzea aktoren artean. Eta bai, aurkeztu ziren hainbat ume, baina azken momenturen etorri zen Julene esaten bere nebak gureko zabela antzestu, eta esan gendun aukera perfecto izizala. Bueno, Jon, zure bai pasako da bain. Ikusi zure bai etzala geldik egon, aipatu bezala hor Dolby Atmosa montatzen ontzeate, YouTubeko bideo batetik sortu zala, esan duzu hori aldezu zehaztu gehi, nola izan zan hori? Bai, egia zan, ni jarraitzen neban graduazi baino lehenik, uste dut 2010 odako zerbait, YouTubeen ikusi nun pertsona bat deitzen zala Jonathan Morrison, zala estatu batuetako hori YouTuber bat, eta egiten zitu nolako teknologia bideoen inguruko gauzak,
eta bideoak. Eta bapatean, nik uste 2022an olako zerbait, argitaratu zuen bideo bat, non agertzen zen, montatu zuela bere etxean, Dolby Atmos areto bat, musikan murgiltzeko eta gauzak frogatzeko, eta Dolby Atmosean musika masterizatzeko. Eta egon nintzen hitz egiten Inigorekin, eta baten esan genuen, zegoai egongo zen hau frogatzea, gu garela pizkat friki puntu hori daukagula, eta esan genuen, eta egiten badigu soinu fikzioak direla orako podcast moduko batzuk, baina narrazioekin jarrita Dolby Atmosen, eta hor hasi izan ideia bat, eta gaur arte saiatu gara, nik uste, harriak bezala lurretik baita bosgoragailuak ateratzen, eta hor baita jartzen, eta ondo, berez izan zen hain simple eta hain zaila bideo baten ideia planteatu zelako. Gero ere bai, geota zabaldu dago, ez da? Dolby Atmos sistema hau, adibidez musika estudiotan eta gero eta gehiago ikusten dugu sistema hau erabiltzen ari diala grabatzeko orduan, zinemak ere bai daude soinu sistema horrekin entzuteko 360 moduan. Bai, hori da, justo nik uste dut, Euskal Herrian dauela, Bizkaien, Gipuzkoan Talaban bakarra, probintziaz bakar bat, uste dut Irunen dagoela bat, eta hor Gasteizen baita, eta hori jun zaitezke, baina edukia berez, nire esperientziaz, jun nahi zenetik, batzuk da oso ondo, eta beste batzuk, depende zen olako edukia nola sortzen dan, izan daiteke esperientzia oso bat edo txarra. Eta nik uste musikaren mundurentzat edala aukera paregabea, adibidez Inigo eta biok egon gara musika pila bat entzuten Atmosean, Apple Music badauka olako bilduma oso interesgarri bat, eta batean goratzen naiz Bohemian Rhapsody entzun genuenean Queeneko abesti hori, eta entzun genuen horatzean zegoela zerbait, ez dakit olako como efektu bat, eta egon ginen hitz egiten, entzun dezu hori noiz behin? Ez, eta hori, ez zegoen hor, eta batean Atmosea irekizun olako, bezakite, aukera sorta bat gauzak espazioan mugitzeko eta esperimentatzeko, eta nik uste oso interesgarria dela. Guen pixka bat behin lan eta ekarreta Dolby Atmosa, pentsatzetik guztazkazula labur metraiak, biek daka pixka bat soinuakin lan handia, ez da? Irute zait, adibidez, harrian spoilerrekin gabe, hor harriak badaka bere momentua zerbait gertatzen dela harri horrekin eta entzuten deula hor soinu karakteristiko bat. Eko mitologikoa bai, pixka fantasiosoa. Eta gero, GR-Maikan bai, azkenean plano sekuentziakin asko jolasten da, entzuten diteu soinuak LR-an, zuk nola implementatuko zenun Dolby Atmos hori hemen? Pentsatzen movida badala, baina... Bai, berez, nik beti gomendatzen dut gidoietik ikastea, eta gidoian bertan ja euki pizkat emaitzaren ideia bat, eta bai, nik uste prozesu zoan laguntzen duela. Estereon dagoen pieza bat Dolby Atmosera pasatzea, holan, bote prontoan izan dezake zailtasun asko, eta nik uste ni pentsatuko nuke bai gidoian ja non jarri zer. Hau da, entzun nahiko nuke efektu hau atzek aldean, hau goian, baina nik uste ondo pentsauta eta soinu diseinuari pizkat atentzio pizkat jarrita, edo zein laburmetrai, edo zein film pasatu dezakegula Dolby Atmosera. Eta nik uste izan. Berbezu korto bat pasatzeko guri uste. Bai. Itzakin dezakegu, bai. Hori, zaiena da bero, hori, nola itzultzen dan, hemen masterizatzen badegu hori, gero joten bagara sinema batera, suposatzen dugu ondo entzungo dala, baina baliteke arazorak egotea, eta hor, kalitate kontrol hori, aztertu behar da oso zehazki. Zustez, ze garrantzi, soinuai generalian ze garrantzi emate jozu ikusentzunezko laburmetraidan, pelikuletan? Bai, zure ustez? Nire ustez ja da, lehentasun bat, baina irudia baino lehenia. Nik uste ikusi dezakezula film bat irudi txar batekin eta soinu honakin, eta aldrebez bada igual esperientzia txarra izan daiteke. Nik ikusi nuen olako teletubo batean pelikula bat eta bosgoragailu hon batzukin, eta aldrebez izango balitz, dakit nola aterako zen. Azken inmersibo izateko. Bai. Badau nik uste soinuarekiko ez dakit, beldurra dan, edo materiala, edo nize dakit, eta batzuetan da, soinua dau eta listo, hor ez dau misterio handerik. Baina nik uste zerbait, soinu diseinua lantzen danean, dauzenean hainbat geruza, eta, baita, inoak hitz egin daulen iziltasunen inguruan, iziltasuna bada beste, nik uste jokatzeko daukagun beste tresna oso interesgarri bat, eta nik egingo nituzke,
aldaketak edo saiatu hori lantzen aldenean. Azkenean irudia, ikusten dezu, ondo egon behar da, txukun, bi alderdi horiek txukun egon behar dira, baina soinua bai ematen diola atmosfera bat, nik uste filmak ja hor burutzen duena. Alko zen iguzun aipatu filmen bat o serien bat, zuk esatezuna soinua azkenen dakala, soinu impekablia, esango genukena, inmersibona, jendeak idea bat eukitzeko, soinuan garrantzia. Nik uste, eta atmosean frogatzeko albadezue, Top Gun dala, Top Gun Maverick, ateratzen dut, 2022 edo 2023an, irabazizun Oskarra soinu masterizazioan, eta nik uste dala zerbait, beste munduko zerbait. Ez dakit zer egin zuten, ez dakit nola grabatu zuten F-18 horiek, edo ez dut ulertzen, baina lortu zuten nire ustez emaitza bat paregabea, hori alde batetik, eta gero animaziozko horrelan arkanen dagoen, Netflixen dagoen arkane hori oso txukun dau baita, eta hori, horrela bi etortzen zaizkidanak burura, gomendatuko nituzke aldezun bosgaraiu edo sistema honenean entzutea, merezi dut. Bueno, gero bai negen zuen galdetu zuen artean esautze zate, elkar. Prozesuan ziar, elkar lagundu zinaten momentu baten, ez dakit, adibidez, soniduakin krisis momentua zehonean lagundu zinaten elkar, kointziditu zenuten prozesuan momentu baten zuek irurak momentu baten, edo ez dakit? Egia da, gogoratzen az, Anerrek eskatu zidala, behin, 5 punto batera eramatea bere film laburra, eta zeukaten denborarekin, eta nola zegoen planteauta dana, esan nien, oso zaila zala denborakin hori egitea. Baina pizkat, tartetxo bat hartzen badegu eta hori nahi badezu landu, nire aldetikan parasoa. Bai, esan zuri galetu nizun, eta honitzen maite behiratzen nola Da Vinci, 5 punto baten nola editatu, eta horrela, baina dimengo edizio geletan, soinu txartelaktorez daude, gora guztitatik entzuteko, karo, editatzen baizu 5.1an, entzun barrezu 5.1an. Gure zu ekipo bat, eta bizan zen pixkat, genuen baita genuen denborarekin eta horrela ziguen eman, tonan estereoan genuen. Gero, gure kasuan, guk kortoa behin bukatu da, eta honea presentatzen genuen beste bersio bat, eta bersio egiteko, gure korto original izaten pixkat, arraroa, nasgarria, horrela, gotzen lan, hainoai galdetzen ulertzen den, edo tal, edo bestia, edo tipografia, edo bestia bat, ez dakiz zer, lagundu zigun, esan. Gure kasuan egi da, guk lehena esan dudan moden, haukin genduzela soinuegaz arazoak, eta orduen, gaur proiektatuko dan bertsioa da bertsio barri bet, ez da aurkeztutako bertsio bat, eta horretako eskatu geuntzen laguntza Astiaboga taldeari, eta eurekin da hori gure film laburraren postprodukzioa. Bueno, irurentzako galdera bat nahi genizuenin. Irurak lan bat, inberko bazen dute, soinu espeziala edo Dolby Atmosa erabiliz, ze lan mota izango litzateke? Iruek batea? Bai. A ber. Anera zizu mesedez. Anerrek beti dauzka ideia oso eroak, eta fiatzen da gehiagi. A ber, Atmosan iteko izan marko zerbait espeziala, ez? Toki ba, como, que tokiak berta, tokia bera jaizate protagonista. Bai. Burura etortzeko ezagit alde izan agian... Gerra kontestu bat. Gerra kontestu bat, edo horrela, baitere konsientzia kritikoa kontzen dugu. Sustatzen dugu, edo esan da. Edo besteria igual disko den da batean, idez musikarekin dola jolazteko. Bai, berez nik uste harrian moduan, ingurunea bada bere pertsonaia baitan horre gidoian, eta nik uste horri jokatzen dugunean horrekin lortzen degulaz beste zerbait oso interesgarria. Eta bai, gerra kontestua, egin dira 1907 filma hori uste dut Atmosen ez dakit dagoen, baina soinu txukuna baita badauka. Baki duzako egun baita bastante guai, itxasoan idea. Itxasoko soinuekin, itxasontziak, kaioak eta horrela. Askotan beti Dolby Atmosa espezialidea lotzen dugu eskausakin, esplosioak, soinu fuerteak eta horrela, baina lasaitasun horiek baita ere. Justo itxasoko kontuekin uste dut, taian edo ekainean La Odisea ateatzen dara, Christopher Nolan La Odisea, uste dut IMAXean eta Dolby Atmosen, da como el evento kanoniko, nik uste hori itxasokan ea nola jokatzen duten horrekin, baina itxasoan baita ondo litzateke. Gu baita, egin dugunean olako demotxoak edo danadalakoak, justo gauz 11 fundazioarekin lan egiten,
eta egin dugu olako atrakzio, nola parke atrakziones moduko batekin, eta badauzka nik uste jokatzeko, soinuarekin jokatzeko gauza interesgarriak, hor nola da, justu egin genuen olako cowboy estena edo atrakzio parken bat, eta soinu diseinurako izan zen oso divertigarria, Inigo eta biok euki genuen, osea, hori hartu genuen tartetxo bat, hori, atrakzioak diseinatzeko eta ikusteko nantuten ziran, eta nik uste bai izan daitekela ideia hipotetiko horretarako. Zuek bilo konkretuki web zineman presentatukoan filma laburrak indituzue. Orduan, nik zuek erabakitzia. Nahieko zenuke zuen gidoiak, zuen film laburrak eukitzia, gidoi perfektu bat, baina irudia kaskarra, edo irudia ikusgarria, baina gidoia bastante simplio. Zuk ere alde segurantzak gero. Vale. Aletik guarren aukera da sartu. Zein izango zen. Soinu hona eukitzea. Piskat pelotetik honi. Bai, nian errekin erabat doze, baina hor... Aukeratzeko tan lehenengoa. Bai. Gidoio behar. Gidoi perfektua. Gainera gaur egun dau oso, ez dakite, ze pentsatzen dezuen, baina badau olako zeluloideakin emulazio hori nahi, hori granoa ikustea, eta izatea como muy nostalgia puntu hori, eta badau tendentzia bat irudia pizkat como a destrozarlo, osea, emulazio horrekin eta hori, eta nik uste jendea nahiago duela gidoion bat irudia baino, eta irudia ukitzea pizkat karakter hori hori izatea como kliniko edo lako super perfectua baino. Bai, Arrigorena adibidez hori da, intentzioa, ez da? Arrigorena grano asko daka irudian. Bueno, bai, eska Arrigorenan jolasten duguna eta errealitate eta fikzioarekin, Arrigorenak bi ataletan banatzen da, zati bat da como erreala, beste zatia da gezurra, eta horrekin jolastu genuen giaren zatia kamera digital zar batekin grabatu genuen, berendazko kamera digital zar batekin, eta fikzioan zatia emulatu genuen pelikularen luka, jendeak ulertzeko zatia fikzioa dela. Eta esaten dugunarekin baita ere uste dut, irudi onarekin zer esate zute? Ondo grabatuta, irudi polita, ikusgarria? Bai, teknikoki perfektua. A ber, bestela, nik pentsatzen ditat perfektua baino, azkenen irudiak inmersibitate hori lortze baizu, igual batzutan naiztak gidoia simplia auki aldu funtzionatu. Bai, nik usteet irudi ona izateko ez dela izan behar polita, ikusgarria ez izan dela, jakitea kamera nun jartzen. Osea, alde izan irudi simple bat, baina irudi horrek asko kontatzen badizu bere funtzio betetzen duten. Uzez hori da irudion bat, ez polita izate batikan. Hor fardar, ez? Esateko bira ze polita, ze plano polita. Plano horren funtzio bakarri izaten bada, estetika hutsa edo polita izatea, hor nahi uzez plano horrek ez du inongo funtziorik betetzen. Wes Andersonen simetria edo Tarantino nodola. Wes Anderson. Tarantino ezin dut Tarantino. Tarantino entxe bertan ez dago. Bueno, bueno, sokatzen hauria Tarantino esango dugu. Israel, no sé, que... Guztiz adoz, baina... ikuspegi artistikoa. Hori da. Pero Tarantino bere artistan papera, ez personal. Bai, ez dugu. Ez sartu gorda. Bai, pelikula. Hombre, nire ustez pixkat biak. Nahi esan baita gustatzen zaizkit irudi imperfektoak, ez dienan simetrikoak edo. Horrela, orduan, atzutan Wes Anderson batzutan astu nahiten, zaiti da oso perfektoa, oso simetrikoa, eta Tarantino baita askotan da oso violentoa. Biak naztuta. Nik jonen moduen, nik ezin dut Tarantino gaz. Así que Wes Anderson. Tarantino dauka, pasan egunen entzun nuen, en plan, esan zuela, DCP-ak, en plan, zineman jartzen diren horiek digitalki, dala zinemaren eriotza totala. Hori izan zuela Tarantino elkarrizketa baten. Eta nik uste daukala, ez dakite, purista puntu hori, eta gehiagizkoan eretzat. Osea, badakit dala, ditula film oso potenteak bere filmografian zehar, baina ezin dut separau artista artean artez. Debate infinito hori, no? Separatu berda edo ez, hori ja beste gauza. Berak lan egita izan behar da, vamos. Entretenidua. Wes Andersonen azkenengo pelikula ikusi ez La trama fenicia. Ez bate salia Wes Anderson. Oeto. Txarra, zer? Ego esan desun asko gustatzen zait, ja iste puntu bat. Zuk esan desun bezala. Irudi politiak izateagatik, simetria perfektua. Poco más. Baina, hori nire hitzia, Bueno, ja bukatzen jungo gara. Sariak aipatu diteu, sari horiek seguroso bakarrikan ikustia edo sari bat irabaztia, ez dakize,
Bueno, hainoa nahi otin galdera ordun. GR-11an atretzua eta jantziak ikusgarria dira. Ikasle proiektu bat izan da, eta izendatuta onda sari hauetan, noa lortu ezue gerra zibieko lukoiek pentsatzet nahiko modu prekario batean atea zenuena aurrera, eta hori ikasle bezala estilismo hori edo giro hori sortia nola izan zen? A ber, kaso honetan esan oso zaila izan. Batez be, justo ni auzokoa dalako historiadorea. Aha. Eta berari galdetu geuntzen, jakiteko ia benetan zer pasau zan, garai horretan eta hori dana. Eta gero, berak bere garajean dekoz, kolekzionauta, igual, 1930, 20, ez dakit, hamarkada guztietako pilo bat gauza. Ostra. Eta dekoz hainbat maniki. Eta maniki horretan dekoz militarren jantziak. Benetakoak. Benetakoak, bai. Aha. Eta, bera historiadora izitaz gain, bebai da historian frikiapur bat. Eta urtean hainbat alditan iten da hori zolan kedada batzuk iteko errekreazioak. Hainbat, Euskal Herriko hainbat herritan. Eta baten dire militarrez jantzita. Eta orduan, ipin nintzen kontaktuan beragaz, eta, itxiozku zan 3 traje. Kuriosua, kasualia da izan berda, justo gertu horrela eukitzia. Bueno, Aner, zuire bai etzinaten atzean gehiago, aipatu dugu, arri famoso hori. Agorreiko burdinolan grabazenola usteet, eta, horrarriak badaka bere eraldaketa esango dugu. Zaila izan zen baimenak lortzia leku horta, adibidez, Agorregi burdinola hortan, grabatu da Paul Urquijon pelikula asko, leku emblematikoa da, nola izan zen bertan grabatzia? Galderon erantzuna esan horrek daka, aitorrek, ekoizliak, beha gonzela hor deika eta gauzakola lotzen, hori bai izan zela odisea bat, ez Christopher Nolanena, baimen horiek lortzea, flipas, aitor gaixo egon zen hor deika, igual grabaketa genuen ezakit, hasta azken batean, astelener arte, ez genenkan lotu aia tokia grabatu genezaken edo ez. Azkeneko momentuan lortu genuen, junginen, hor ginen zegoen Kandido, guk Kandido ditzen ginen, zen tipo super xelebre bat, iriki segula horra atea, zen tipoa como dia, zarra, nahiko robotikoa pixkat bezala, isila, hemen gozea, esan haute hemen egoteko zuekin, ezin zaituzta bakarrik utzi, bale, tipo guri beira demora guztian, gero jatorra zen, gero momentu batean bakarrik utzi segun da ezen gehiago azaldu, baina abenturo bat izan zen baimenak lortza, gero tokia pasada. Oi bai, soñoantzat, horrible, ure entzuten zen, buah. Claro, errota badaka aldamena. Hor barruko soinu guztiak izan zen feikeatua. Barruan entzuten soinu guztiak gero edizion esartu genitu, momentuan bertan, aparte jarri genula hor elektrizitatea lortzeko, katxarroa, densun soinu bat. Bai, entzunun hor perkantza bat ontzala generadoriakin, gero hor irakasle batek esan zizuela oso peligrosoa esala generadora teukitzia, burdinola barruan, martxan. Esan zigute, generadoreak gasolinakin etorrela, botatzuten gazangatik berez arriskutxoa, horregoten mazoi arnazten, alzeala jun. Eta, guk, nuen kezi fokoekin, kamarak eta horrela, hartu genuen generadorea barrura. Barruan ginela, nahiatan ni pasak genuen denbora guztian, barruan, aktorekin denbora guztian, eta itenzun soinu bat, ateak ginenan izan zela, paz mental. Irakaslekin komentatu genuen, gelitu zen horrela bire, Xokeada bira. Ola bira, en xok. Benetarian guztatela hor barruan ezakizen bat ordu horrekin martxan. Bai. Flipatzen tipo, kondu zibili, segonda kaso batzu, jendea mareatu indela, ez daki zer, eta sorte uki dugu. Tokia hundia zen, altua, eta lehioekin torrela, Salbatzezan. Adera da dizutin, baimenan inguruan, zuek baimen hori bertzen nuen hor grabatzeko legaliadia betetzeko, ego benetan nun baitea sartzeko pertsona bat bertzen nuelako? Hor grabatzeko, toki hori pribatua zen? Pribatua eta horrek grabatzeko, behartako baimena horrea juteko, sartzeko, zarautzko udalarena da, edo zarena da. Bai, oaiakoa, oaiako udaleko usteta. Ukitzeko baimena, grabatzeko horregoteko, barura sartzeko, oiek. Gero, ze ikutzen bageron, horrendu barko genuen. Hor, ez bazizuen baimena emango, segurente jungo ginen kobazulo batea o zerbait baita ditula harri asko eta horrela, estetiak egin batzi joana, menos mal utzi segutela. Opa Kandido. Grande Kandido. Amaitzen juteko jungoa pixka bat, jo nentzat proposamen bat, leno aipatu du pixka bat, baina
imaginatu Ainoan filmeko bombardaketa bat, edo Anerren filmeko harria, spoiler bengo dugu, esan ningo duzu gertatzen harriakin. Ez que nahi gotik uste. Utsi txaro pakea, mesedez. Ez que plot twist, Edo txaron... Harrian momentua. Harrian momentua, hor gertatzean harriakin, imaginatu une magiko hori, nola erabiliko zenuke Dolby Atmosa hor tentsioa areagotzeko? A ber, nik ez dut ezer ikutu nahi, haien baimenik gabe, baina nik uste, ambienteak, egon behar dala ingurunea oso presente, nik uste, eta holako, Nerrek esan duen bere laburmetraien dauzela hor soinu mitologiko batzuk, edo, hainoan justo Granada horren soinua, nik uste, ez dakite, horrela ikusi beharko nun estena, ondo ikusteko, baina hori jarriko nituzke batez ere geruza pila bat, eta mugitzen bada jendea edo sartzen bada edo ateratzen bada planotik, entzutea nola sartzen eta ateratzen den planotik. Eta horrela soinu ez diegetiko mitologikoekin jarriko nituzke atzekaldean eta goian, eta ematea horrelako atmosfera txukun bat. Ber, egi bihurtzean, bastante kurusi emateitu hain, egiteko nola izango zen. Baina, bukatzen jungo gea, eskerrik asko etortzagatikan. Oso guztanga zuegin hitzeiten, eskerrik asko etortzaten dana ere bai beste behin. Eta, hori izan da gaurkoa, gogoratu beste hainbeste ekintzan goiala, eta eskerrik asko.